Baratze bat nahi deiz. Etorri Ekia ekodendara eta ezagutu Eguberrietarako artisau produktuen eskaintza zabala. Arkume ekologikoa, turroia, polboroiak, panetoiak, kosmetika saskitxoak. Eguberrietan ere bertako ekoizleen produktuak erosiz, gure lurra eta zure osasuna zaindu. Ekia ekodenda, Fuente del Hierro kalea, Iturra Mauzoa, Iruñea. Eguberrietan gure abestia kantatu nahi dizugu. Batzuetan entzuten ez direnen ahotsa gara. Besteetan zure begirada eskertuko duten begiak. Entzun jezaguzu 3bikoitza caritaspampelona.org webgunean. Iruña Tuterako Caritasek Eguberrion opa dizue. Hemen da berriz ere Eguberrietako azoka. Azaroaren 29tik urtarrilaren 6ra egunero goiz eta arratsaldez izanen gaituzu. 50 postu baino gehiago, arropa, artisautza, zilarra, larrua, osagarriak, elikagaiak eta denetarik aurkituko duzu. Hurbileko tratua etorri zezen plazara bila zabiltzan opari berezi hori egin ahal izateko. Eguberrietako azoka, zatoz! Euskal Herria Irratia, komunitatearen komunikabidea. Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatze egitera. Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatze egitera. Horra, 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 gure olentzero, pipa hortzetan duela eserita dago. Euskal Herria Irratia, komunitatearen komunikabidea. Su
Egunon entzuleok, egunon eta ongi etorri Euskal Herri Irratiaren saio berezi honetara eta, deus baino lehen eskerrik asko Euskal Herria Irratiari gonbidapenarengatik parte hartzeko, niri egin didaten gonbidapena parte hartzeko saio berezi honetan. Badakite niri asko gustatzen zaidala Olentzero, zuei bezala, eta horregatik esan diate, aizue, etor zaitezte Olentzero eta zu. Eta hoxe egin dugu, ni etorri naiz, hemen prest daukagu dena, aurrak ere etxean daude, telefonoa eskuan hartuta gurekin hitz egiteko, baino falta zaigu Olentzero. Eta ez dakit, zer? Badatorrela? Badator! Sartu! Egunon Iruñerria! Sartu, Olentzero! Egunon Iruñerria! Aspaldiko Reyes! Zango du! Ongi, aia irrikitan. Mira, ze dotore! Iruñeriko aurrekin egoteko irrikitan Reyes. Oso zertan za. Osongi, zure zain oso pozik? Beraz, eseri? Osongi. Badakizu Olentzero, Iruñerriko aur guztiak ditugula zain, zurekin hitz egiteko, beraz? Bai. Oso ongi. Baina, ongi zaudete, ume guztiak, ongi zaudete, Iruñerriko aurrak. Hau poza. Eta Naparro osokoak. Hoixe. Zaude pixkat, Bai. Ur pixka batean behar dut. Bai, zu. Badakizu astotxoan onutzi dudan beti bezala. Behan, lotuta? Baina ordaindu beharra aparkatzeko, ez dakiz gertatzen ari den hiri honetan. Jarri beharko duzu asto elektrikoa. Modu horretara ez duzu, eta pagatzen bakizu ez? Asto elektrikoa? Bai, hori beste movimentu batean aipatuko dugu. Hemen garrantzitsuana, Olentzero gurekin dagoela, beste urte bat gehiago, zer modu zabe? Zer moduz joan da urtea? Urtea joan da gora beratzue, Bai. Gora bera desente, gauza onak asko, batzuk ere aipatuko ditugunak. Bai. Eta hemen lagunduko dizuet, baina hemen zuen artean moldatu beharreko gauza asko dago. Hori egia da. Hemen oso pozik gaudenean, festa batean gaudenean, Olentzerorekin, opariak, familia, egu berriak eta bar. Eta beste leku batzuetan. Hori da, ezin ahaztu gure aldamenean bizi diren pertsona hori guztiak, kalean bizi direnak, edo gerran daudenak. Etxerik gabe, hotza pasatzen, negu gorrian. Dirurik gabe, eta latzak pasatzen, gorriak pasatzen. Baina gauza bat, Reyes, nik ez dut magiarik egiten. Nik ez dut denentzat soluzioa bilatuko. Zuen artean ere, moldatzeko bidea izan dezazuen. Zuen artean hitz egin elkarri entzun eta moldatzeko indarra ekartzen dizuet. Hori da. Espero dezagun beraz, astear dagoen urte berri honetan, denok indarra izatea eta burua izatea arazoak moldatzeko. Joan den urtean gauza bera esan izuen, baino... Horixe bakizu, kaskagorra gara, zure astotxoa bezalakoak, eta horixe. Olentzero, galdera bat, ekarri duzu korrioia? Nola ez ba. Hemen txeraukat. Eta zebuz... Hasiko bagina? Entzuten badugu zer, apisko baten berotzeko motorrak. Zuek aurrok etxean, badakizue, bere alasiko gara telefono hartzen, zuek lasai, segundo txiki bat emai guzue, Olentzeroren musika entzuteko zuzerean. Olentzero, nahi duzunean ze polita. Olentzeroren kordioi gorri hori. Betikoa. Eta nire kanta maiteena, eta politena. Akordatzen kanta honekin. Zoragarria. Eta uste dut, Iruñerriko aur guztiek kanta hau primeran dakitela. Badaude beste batzuk ere kantako oso politiak. Hasiko gara horrekin izketan. Nik uste dut ja batzuk daudela hor telefonoan eta gure zain. Dena den, esaten nahi gara, Iruñerriko aurrak eta, Nafarro osokoak, noski Euskal Herri osokoak, baina Nafarroan Olentzero,
Zeinen ongi aurten Azagran, Buñuelen, Herriberako toki pile batean egon Aurten zara? sekulako lanak hartu ditut, bai. Buah, Herriberatik, ze ongi. Iruñerritik, Estella Erretik, Lizarratik, Tafalla ingurutik eta noski mendialde osoan ibiliko naiz. Zoragarri. Ba, hasiko garaia lehenbiziko deiarekin, egunon. Kaixo, konta iguzu, nor zara eta zenbat urte duzu? Mikel naiz eta 10 urte ditut. Olentzero, zure lehenbiziko bezero. Mikel, izen hori badakizu, Mikel, gehien gustatzen zaidan izena da, Mikel. Eta gainera hasiko gara, zu badakizu nere betiko abestia Olentzero joan zaigu? Bai. Lagundu pixka bat hasiera. Olen... Intenzioarekin ikatzai. Oso ongi, Mikel. Oso ongi, Mikel. Txalo bat. Non bizi zara? Iruñean. Oso ongi. Banekien, Mikel? Mikel, eta zertan ari zinen, ja kardua garbitzen eta prestatzen afaltzeko gaur? Zori amak egingo. Bai, baina amak eta aitatxok ere eta zuk ere lagundu behar duzu, Hori da. Claro. Deno jaten badugu, denok egin behar, Eta gutxienez gero jasoko dituzu platerrak, garbituko duzu pixka bat eta turroia prestatu. Claro. Bai, zer da gehien gustatzen zaizuna, jateko Eguberrietan? Baduzu zerbait? Turroia. Turroia, ze ongi. Aizu, Mikel, ze eskatu diozu Olentzerori? Pues lego batzuk eta zapatilla batzuk. Aratx, zapatillak etxean bero-bero egoteko edo kanpoan ibiltzeko. Kanpoan ibiltzeko. Oso ongi, Mikel. Aizu, ba, ze ernea mutiko hau, Ernea ze sendoa. azkarra, ze ongi hitz egiten duzun. Ahots politikoa. Hori da, aizu, Mikel, ez daki zer ikasiko duzun etorkizunean, baino kazetaritza ikasten baduzu, aizu, toki bat baduzu Euskal Herria Irratian, Oso esatari ona zara. Hemen ere oparitxo bat baduzu Euskal Herria Irratian, eutziko dut Mikelentzat oparitxo bat eskerrik asko deitzeagatik. Bai? Arrebaren bat. Olentzero. Zu nor zara? Ni ama, Mikelen ama. Oso Nik mesede bat eskatu nahi nizuen. Bai. Beste semea Xavier medikoan nago. Gaixorik. Hori da. Eta berarentzako ere, eskatu nahi nizuen akordatzeko berarekin. Zenbat urte ditu Xavierrek? Zazpi urte. Eta babil pneumonia jota. Ai, gaixua. Nere partetik emaiozu muixu handi bet eta Xabierrentzat, lasai amatxo, izanen da opari bat Xabierrentzat eta Mikelentzat, bientzat. Eta amatxorentzat ere, bai. Amatxo, zu nola duzu izena? Nola duzu izena? Bueno. Zuk nola duzu izena? Nik alaitz. Alaitz. Oso ongi. Ba, familia guztiarentzat izanen ditu hemen Olentzeroko paritxoak eta gure desioa gainera Xavier lehenbailen osatzeko. Ziztu bizian, seguro osatuko dela, pasako dela, eta ja berriro egonen dela hortxe jorlazian. Muxu bat Xabierrentzat. Oso ongi. Eta zuentzat, eskerrik asko Eguberrion. Bai, berdin, agur. Horixe, Mikel eta Xavier ja baditugu, eta gure laguntzaileak ari dira dena antolatzen, bakizu, Olentzero? Horituko dira abistionekin? Zure laguntzaile guztiak, urtsintxak, axeriak eta horiek guztiak ari dira hor lanean opariak antolatzen. Eta galtxagorrik? Eta galtxagorriak. Eta bueno, horretaz gain, hemengo lankideak ere bai. Lankideak eta ari dira dena prestatzen, nik ezin baitut dena egin. Noski. Aizu, ze, musika gehiago? Ez, baina hau horituko dira. Nola ez, Olentzero. Mariah Careyren gabon kanta baino famatuagoa da. Mariah Carey? Mariah Carey. Nik hori ere laguna nuen aspaldi ez dakit biziote den, mehakume hori? Bai, oso lagunak zineten? Bai. Oso edo? Ahotsa ederrekoa da, Primeran. Aizu, pauso emanen diogu urrengo deiari, eta gure lankidek, bai, esan digute, badagoela beste pertsona bat hor, egunon? Kaixo. Kaixo, nor zara zu?
Ibai naiz. Zenbat urte duzu? 7. Zazpi. Eta Piko. nire izeba Diana dago irratian. Diana? Izeba Miren, izeba Diana, ditu da izeba. Bai? Zure izeba da Miren. Bai? Eta Diana. Eta Diana. Baina irratian dagoena da Miren. Bai. Edo deitzen diozue Diana etxean eta Miren kalean. Ez da persona bera, bi persona dira. Esanen dizu sekretu bat, hemen baditugu bi Miren. Baina, bueno, bi hoietako bat zure izeba da. Osoki! Eta lentzero jatzen du opariak nire txatan. Gaur, olentzero naiz. Nola duzu izenazuk? Ibai. Zazpi urtekoa, ze ongi, irakurtzen eta idazten badakizu? Bai. Ongi edo gaizki? Eta... Ongi. Eta idazterakoan badakizu H-ak non jarri? Ez. Batzuetan. Bueno, ikasiko duzu. Bai, gutxi gora bera, lasai bai, zuretzat hemen izanen da opari zoragarri bat. Oso ongi. Dituztia bat opari listat. Bai, esan, baten bat. Heladísimo, egiteko... Izozkiak? Bai, denetakoak eta jateko. Baina izozkiak neguan ere bai. Olentzero, osonak direla ez tarrirako. Baietzi, bai. Bai. Home, noski. Eta zu zerezko izozkia gustatzen zaizu, txokolatezkoa edo... Nire favoritoa da txokoklak. Txokoklak, oso ongi. Ni probatuko nuke, zure txire jongo naiz, probatzera. Gaur gauean, utzi hor maigainan, bueno, edo oskailuan hobe, baina esan non dagoen olentzerok ardezan txokoklap hoietako bat. Eta utzi dizuet opari bat Mari Domingiren zet eta beste bat zuretzat olentzero jarri dut arbolaren bestaldean. Bilatuko dut, aurkituko dut, eta Ibai zoragarria zara, mila esker zuretzat ere opari eder bat hemen Euskal Herria irratian. Eskerrik asko. Gauta, Esan. Itxaropetxatzea. Bai, eta segurazki ere bitartean, ez dakit igual astoari buruz edo galderaren bat izango duzu? Bai, dut, oletxera batzutan zara eskolara, ze gutxi atargi eskolara. Bai, etorri nintzen atargira, ikastola guztietara eta eskola guztietara. Eninduzun ikusi edo bai? Bai, ikarri nuen zurekin. Horitzen naiz, Ibai. Baina Ibai asko dago, Reyes. Bai, Ibai pina. Eta dut misterio batzutan ikusten zaitu daunean. Nire eskolan ikusten zaitut. Eta gero ikusten zaitu daunean menditik zaitun ikusten zaitu baina aurpegi distinto batekin. Bueno, baina laguntzaile asko ditut, Ibai. Bai, eta... Kasi igualitoak. Bai, bale, oso eta gainera segun eta non ikusten dituzun pertsonak asko aldatzen dira, Igual kameran ikusten dituzu telebistan edo... Gauez. Eta gero ikusten dituzu errealitatean eta... Ibai, eta batzuetan bizarrak entzen dut, beste batzuetan bizarrakinago, eta badakizu, ni ere olentzero naiz. Kamaleonikoa. Eskerrik asko, Ibai. Agur, Ibai polita, eskerrik asko ditzeagatik. Agur. Eta bagoaz izu bizian, jende gehiago dagoelako zain, ez da? Tuli, eta bidane ditugu hor kristalaz bestaldean denak kudeatzen. Eta badugu, beste bat, uste txiki-txikia dela. Kaixo. Nor zara? Irati. Eta zenbat urte duzu, Irati?
uste dut txiki-txikia dela. Zenbat urte da? 3. Seguro ari zela atzekin esateri. Bai, hori da, primera. Irati, eta zein da zuri... Bai, esan. Egunon. Irati, egunon. Kuku. Zein da kanta politena, Olentzeroren kanta politena zuretzat? Olentzero, hori? Olentzero, tiritaro, taro... Agian oso txikia da eta... Prestatu dugu beste abesti bat. Esan. Baina, Irati, abestu, Abestu, Venga, ba. Bai, biek ekarrekin. Bonbon, iritsi da, tibirum bonbon, egu berria. Tibirin, Aize polita. bonbon. Irati, ez dut entzun zure ahotsa. Olentzero naiz. Bai. Irati. Uste dut Irati dagoela emozionatuta. Bai, eta ahots politxa duela badakizion. Bai. Eta neska zoragarria, seguro baino orain momentu honetan... Amatxok ahotsa politxa du, Bai, horregatik, eta osongi kantatzen du. Amatxo, osongi kantatzen duzu. Bai, eskerrikatuko. Ba, amatxorentzat ere badut opari bat, Bai. Iratirentzat ez dakit. Karaoke bat. Ez dakit. Ez dit deus esan Iratik oraindik. Ez da kaixo Olentzero ez dit esan. Irati... Edo bota musu handi bat. Bota Olentzerori. Musu bat. A ber? Oso iztunak animatua da, baina orain lotxatuta. Bueno, baina hori... Emozionatua. Hori guztioi gertatzen zaigu. Irati, aber esaten didan, nahi duzu opari bat hemen Euskal Herri Irratian zuretzat? Nahi duzu? Nahi duzu? Bai! Osogi! Irati, musu bat. Buruarekin egiten du. Eskerrik asko, urrengoan streaming bidez egin beharko dugu zuen... Ui? Esan? Bueno, esan dakoa, streaming bidez, baino zuen etxetik. Jarriko ditugu kamerak Iratik. Irati eta Amatxo, eskerrik asko. Eskerrik asko, bikote. Agur, musu bat. Aizu, musika, ipuinak, jokoak ekarri dituzu. Eta Irati ez hainbeste baino umeak iztunak, Bai. Eta kultura, euskal kultura, mesedez, zeinen ongi, zen momentu ederrak bizi ditugun urte osoan, eta ze gauza politak etorriko zaizkigun 26an. Bai. Eta pentsa lehengo egunean Durangoko azokan zenbat gauza. Hori esan nizun azkeneko berriena, Durangoko azoka arrakastatxua, bai, zoragarria. Eta zure ezakutuetan ekarri dituzu nobedade guztiak eta gauza pila. Olerkiak, liburu, novelak eta jostailuak denetarik edozein adinetako jenderentzat. Horixe, eta hemengo argitaletxeak gainera hemengo idazleak eta hemengo musikariak, oso garrantzitsua. Ze pozin hauen Reyes. Baietz, osogi. Aurrera goaz beste entzule bat dugulako, hortxe, egunon. Egunon. Nor zara? Lier eta ere ditut anai bat eta arreba bat. Nire anaia xuban deitzen da eta arreba jare. Osongi, jare eta xuban alier. Ze adina duzu, zuek? Ni zortzi xuban 10 eta jare 4. Primera. Jarek 4 eta jarek ez du nirekin hitz egin nahi? Bai. Gero. Denok. Bizi Lier zurekin, bai. Oso ongi, Lier, oso ongi mandiguzu informazio guztia, 20 segundutan, Zu ere, fitxatuta Euskal Herri Irratirako. Reyes, apuntatu duzu 3 aur direla, 10, 8 eta 4. Bai, dena apuntatua, oso ongi. Lier, eta zu kantari hona zara edo etzaizu gustatzen kantatzea? Bai. Eta dantza egitea? Bai. Ni hemen nago gainera streaming bidez eta dantza egingo nuke zurekin, baina pena bat. Ginen dut nik. Zue kantatuta nik dantzatu. Kantatuko diogu zerbait, zein da gehien gustatzen zaizuna? Ator badakizu? Abar, zein? Olentzero joan zaigu, mendira lanera, intentzioarekin, ikatzak itera, horra, gure Olentzero, pipa urtetan duela eserita dago, kapoiak ere baitu arrautzatuekin, bihar merentatzeko botilagoakin,
Barkia doa. Lier eta nortzen bestea, Jare? Xuban eta Jare. Hirurak kantari? Hirurak batera zeinen ongi, hoixe bai abez batza. Reyes, hauentzat opari ona utzi behar diegu, Baina zuek zezaete, Kelly familiakoak edo? Kelly familiakoak ez, baina seguro abesten duzuela abez batean, baietz? Ez. Etxean eta lagunekin. Orduan aitatxok eta amatxok ahots ona dute kantari aritzeko. Ez. Bueno. Oso, ongi. Aizu, eta zure anaia edo arrebaren batek nahi du hitz egin olentzerorekin orain? Bai, lehenengo Jare eta gero Xuban. Dos, Jare. Jare, egunon. Kaixo. Zenbat urte duzu? 4 urtetaz, naiz harritzen ze ahots polita duzun. Eta nor naiz ni, Jare? Nor naiz ni? Olentzero. Eta gustatzen zaizu olentzero? Bai. Edo gehiago gustatzen zaizu astoa? Biak. Abiak. Aizu, Jare, eta non ikusiko duzu olentzero gaur arratsaldean? Uarte. Ze polita. Eta herria ere polita, Ederra, eta uarteko jendea munduko berena. Jare, baduzu hemen oparitxo bat nere partetik, bale, Jare? Bale. Eta esaiozu zure anaia zarrenari? Xubani jartzeko mikrofonoan. Kaixo. Kaixo, Xuban, zer modu zaude? Ongi. Gozaldu duzue? Bai. Oso ongi. Ari gara erdigo saltzen. Erdigo saltzen, jeki berriak. Eta zuari zara 3., 4. mailan? 5. 5. mailan, eta ze moduz atera da matematika? Oso ongi. Eta euskera? Bikain eta oso ongi. Bikain eta oso ongi, eta euskera? Zer? Euskera. Euskera, horreiko zizitugu euskera azterketak egin. Bueno, eta gaztelaniare ikasten ari zara? Bai. Eta inglesa? Bai. Hizkuntza politena denak dira politak egia esateko. Ez, euskera da politena, eta gero besteak. Eta gero besteak. Euskera da politena. Hori da, ni ados Xubanekin. Poste nahi, Xuban, zuk abestu duzu lehen zure arrebekin? Bai, denak. 3 eta gainera egin duzu zoragarri. Jakin hemen ere baduzula opari bat, Bai, eta olentzero gustatuko zaie jolas bat denok elkarrekin jolasteko, baietz? Bai. Begira, hori oso polita izanen da. Eta igual aitatxo eta matxorekin ere jolasteko, edo osabaitzebekin, edo lengusuekin, auskalo? Mila esker, eskarrik asko hain jatorrak izateagatik, eta hain zoragarrik izateagatik. Agur, musu handi bat. Agur. Aize familia, ze polit. Ze haotxan ederrak. Bai. Ze iztunak. Ze aurzoragarre. Euskera politak. Euskera ederra. Familia oso jatorrak ditugu. Olentzero. Horixe, eta, badugu jende gehiago. Etengabe, ari dira deika. Baina bitartean nik eskatuko dizut, etenalditxo bat, musika pitxin bat, jotzeko. Edo jartzeko haiek. Edo zuek behar duzue, pausa txiki bat, gure iragarleen mezuak eta zabaltzeko. Ados. Eta gero musika, Bai. Osongi. Olentzero irratira etorri da kulturopariak egiteko hainbat laguntzailerekin. Olentzero! Elkartarta, lopamiela, katxiporreta, enekanta, kargia, erein, igela, mintzoa, susa, txalaparta, erein, sua, denon artean, katakrak, martxueta, paperdenda eta alberdania. Laguntzailei mila esker, denak zarete beharrezkoak. Entzuleentzat zoriontasuna eta oparotasuna. Zorionak eta urte berrion. Bian bere ikusi dute. Basatik Irolak, Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña, Eguberrietan ere, Basatik Irolak. Olentzero joan zaigu mendira lanera. Eguberriak azokan, egin zure eskaerak, aragi beteak, arraina eta mariskoa, barazki garbiak, kontserba aukera zabala, gozokiak, lore zentroak, eta eskatu aragi errea gure labean egina, Ermitagainako merkatua txikia, baina zerbitzu handiak eskaintzen dituena, Nafarroako gobernuaren diru laguntzarekin.
ezinezkoa zaigu Lakturaleren atzean dagoen guztia iragarki honetan kontatzea. Esnea dituek ordea, gu aukeratzen gaituzte. Lakturale, Nafarroako dietisten eta nutrizionisten elkargo ofizialak gomendatutako marka. Zizurbiden eguberriak ospatzeko prest. Pinu naturalak, pinu eskultorikoak, pazkolorea, gorostia eta paingarriak eguberri hon izan Zizurbiderekin. Zizurbide lorezaintza, Zizur txikitik Iruñerako errepidean. Oraindik ere, Euskara ez da ofiziala Nafarro osoan eta 10 ikasletik 6 ez du harremanik euskararekin ikasketa prozesuan. Euskararen etorkizunak zuerek kezkatzen bazaitu, abenduaren 27an bete dezagun Bilbaoaren milaka euskaltzalearen indarrarekin. Sarrerak eta informazio guztia pizkundea.eus webgunean. Euskaltzaleon garaia da, antolatzailea Euskalgintzaren Kontseilua. Euskal Herria irratia, komunitatearen komunikabidea. Olentzero tastoa basora joan dira, bidean galdu eta aserretu dira. Olentzero tastoa basora joan dira, bidean galdu eta aserretu dira. Olentzero kastoai belarritik tira, astoak olentzeroi praketatik tira. Olentzero kastoai belarritik tira. Ze politak, Euskal kantak, eta zenbat kanta duzun gero eta gehiago. Gero eta gehiago eta gainak, gero eta ederragoak denak. Oso famatu azarelako. Gero eta famatuagoa eta pentsa, ez Euskal Herrian bakarrik, ezagutzen hauten leku askotan. Lehengo egunean ikusi nuen, Bruselan izan zen. Zer? Egin zutela hor Euskal Etxearen urte horren bat, eta nik ikasten ari zen jendearekin. Eta, bai, eta maneiken piz, estatua hori, olentzeroz mozorrak. Eta estatu batuetan, eta Idaho eta alderdi horretan, eta Europan asko ezagutzen haute, izan ere, Euskaldun asko bizi da hirietan, eta haiek elkartzen dira, eta oroitzen dira nirekin, nola ez ba? Olako doktoretasuna eta olako personajearekin. Horixe, haizu kanpoan bizizareten guztioi agur berezi bat. Bueno, igual entzuten hariko dira. Bueno, agur berezi bat, Ipar Europan ere badu lagun bat, Aita Noel. Bai, nuski. Gorri jazten dena, bizar txuriarekin. Askotan ikusten dugu, bendikan ere, bai, Ez dakizuzte bat aldi joaten garen elkarrekin kontari. Bai, eta hiru erremagoek ere, bai, batzuetan aserretzen gara, baina ez, normalean ongi moldatzen gara, Baina, bueno, jatorrak izanen dira, oiek ere bai, Oso jatorrak, dotore joaten dira, gu baino dotoreago jantzita. Bai, dira pixkat, bai, purpurina. Bai, purpurina gustatzen zaie. Hori da. Ja, pixka bat gehiago... Baina moldatzen gara haiekin ere, Melchor, Gaspar eta Baltasar, bai, eta Aita Noelekin, primera moldatzen gara esateko. Baina ni naiz hemengoa, Hori da, autentikoa. Autentiko hemengoa. Hori da. Aizue, eta ari gara hemen, aurrak bitartean ari dira deika eta deika, ez dugu telefono zenbakia ere aipatu beharko dugu, igual batek ez daki, eta deitu nahi eta ez daki. 1-0-1-5-1. Hori, eta pantailan ere baduzue hor azpian. Eta bitartean, beste dei bat jasoko dugu, egunon! Kaixo, nor zara? Alaitz. Eta zenbat urte duzu? 11. 11 urte Alaitz, 11 urte, eta ja gozaldu duzu? Ez, oraindik ez. Osea, jeki berria zara, esnatu berria? Bai. Atzo parranda bota zenuen, seguro? Ez. Atzo noiz etzan zinen ohera? Beratziak erditan. Eta gero oean zenbat denbora gelditu zinen mugikorrarekin? Zer, ez. Horretik ez duzu, hori da, 11 urtekin. Hauek gureak dira, sanoak, burutik sanoak. Eta ni badakit hau, 6. mailan edo DBH bat, 6. mailan igual. 6. 6. maila zaila da, Bueno, bai, pixkat. Ze moduz doakizu, ongi doakizu? Bai. Non ari zara ikasten, esan? Bernarte Txepare. Bernarte Txepare. Bagizun hortzen Bernarte Txepare? Ez. Bai, olentzeroren laguna. Euskara irakasleari eban behar diot bizkarreko bat, Bai. Bagizu ze olerki egin zuen Bernarte Txeparek?
Ez. Euskara, euskara, jalgiadi plazara. Entzuna duzu abesti hori? Ez. Mekatxiz, aitatxo eta amatxo hor aldaude. A ber, musika irakaslea, jarro. Bakarriz zaude. Musika irakaslea, Bueno, jarro dira. badu honek. Bai. Bueno, pues hau izan zen oso idazle garrantzitsua, eta bera izan zen euskaraz inprimatu zen lehenbiziko liburuaren egilea. Erreyes, badakizu non inprimatu zen? Iruñean, Lizarran. Ez, Frantzialdean. Iparraldean? Bordelen. Bordelen. Bordeos, Bogodó. Bai. Eta bakizu orain Euskal Herrian dagoela liburua, Baionan ikusgai. Normalean Parisen egoten omen da, eta orain dago Baionan. Euskal Herrian iparrez. Ikusten duzu, lehenengo liburua 1555 urtekoa. Orain badakizu beste gauza bat. Bai. Eta, baina hain jatorra... Sari bat ekarri dizu Olentzerok. Etxepareren liburua zuretzat. Bueno, Etxepareren hor baldima dago zuretzat, baina beste bat ere, bai, deitzeagatik eta kontatzeagatik zerbait. Kontatu guri ipuintxo bat. Motxa. Ipuin bat? Motxa. Ipuina? Edo txiste bat. Pues ezaki. Orduan, abesti baten hasiera. Abesti baten hasiera. Olentzero joan zaigu, mendira lanera, intentzioarekin ikatza egitera. Oso ongi, aski da, fenomeno, pozten gara, Oso kantari ona. Eta Maika urte izateko ahotsa doktorea. Bai. Esan digute, La Txama taldean fitxatuko zaituztela. Zuk ezagutzen duzu La Txama taldea? Ez. Pues edo bizardunak taldean. Entzun behar duzu, munduko talderik onena da. Oso ongi, haizu polita baskerrik asko deitzeagatik eta oso ongi pasa. Ezaztu hemen Euskal Herri Irratian baduzula oparitxo bat, Bai, nahi duzunean etorri, Bai. Agur. Ze jatorrak gure aurre eta gure gaztetxoak eta hortxe euskeraz barra eta fin, beste bi. Dugu, orain telefonoz bestalean, egunon! Egunon! Ui, binaka, nortu zarete? Abez batza. Aberi, izenak? Iruña. Irati eta Iruña, eta adinak? 9 urte. Eta 6. 9 eta 6. Iruñak ditu 6 urte? Bai. Eta Iruña, zein da kolore favoritoa zuretzat? Beltza. Beltza! Begira, ni badu beltza, nire brusa beltza da. Bai, Olentzero zure taldekoa da. Iratirentzat zein da kolore politena? Beltza eta gorria. Reyes zuretzat? Ze polita, niretzat urdina. Niretzat ere! Iluna. Niretzat ere! Bai. Horixe. Non bizizarete? Iruñan. Baina ze kaletan? Edo auzoa. A ber, datuen beserako legea. Olentzero. Esan. Non? Iturrama. Iturrama. Aizue, eta zein eskolatara edo ikastolatara joaten zarete zuek? Maiuri ikastola. Gora, Maiuri ikastola gora. Hori da. Iturramako ikastolarik onena. Bai, eta gainera ze doktore utzi duten ingurua orain? Bai, Doktore, bai. Zuek bizikletaz joaten zarete? Edo oinez? Oinez. Eta Iruñeko alkatea zoriendu behar dut, Bai. Iturramako alderdi hori utzi du primeran. Bai. Eta Pio 12garrena. Baina berak ez du egin, Nik ikusi dut hor langileak jotakelanea. Bueno, Joseba ere ibili da hor, Bai, bueno, berak agintzen, Ez baino ladrillokin da harriekin da ikusi dut, bai. Bueno, argazkirako izaren zen. Bueno, barkatu, hemen txeritugu bi gaur, Aizue, kontaiguzue, zer eskatu diozue Olentzerori? Belarritakoak. Eta? Iratik? Gauza asko. Bale, gauza asko, baina, bueno, asko ez eskatu, Eta niri txoritxo batek esan di... Playmobilak! Zer? Playmobil. Mobil bat? Playmobil. Playmobil. Ze susto, hobe Playmobila baino. Aizue, txoritxo batek esan dit oso kirolzaleak zaretela. Zuek zer egiten duzue?
Esquí eta atletismo. Lasterka. Esquí eta bicicleta. Da, begira! Zer egiten du iratik atletismoa? Bai, eta eski, eta bizikleta, eta denetikan. Bueno, badakizue, Bueno. nik tripaundi xamarra dudala eta hasi behar dudala gimnasioan, ezta? Badakizue? Edo tripaundikin jarraituko dut. Zer nahiago, olentzero potolo edo argala? Igual zaizue. Bai. Bueno, Ederra da modu guztietara. jakintzazue sorpresa bat izanen duzuela Euskal Herria Irratian. Badakizue non gauden Euskal Herria Irratian? Bai. Eski. Irrintzi dorrean. Zuen etxetik gertu, beraz, etor zaitezkete nahi duzuenean, eta mentxe zuen opariak. Ados? Eskerrik asko, agur. Musu handi bat. Aio! Horixe, zen eska jatorrak eta ze kirolzale fina. Bai. Hortxe, gure etorkizuneko izarrak kirolean. Eta bagoaz aurrera, poliki, eta jende gehiago dugu zain, jotake, eta etengabe. Jotake irabazi arte, hau badagero. Hori da, irabaziko dugu, Olentzero. Irabaziko dugu, bai. Gora gutarrak. Eta hor, beste norbait hor telefonoz bestaldean, egunon? Egunon. Nor zara? Ibai. Eta zenbat urte duzu? Bederatzi. Neri 9 urtekoak oso bizkorra zarete. Zuk ze kirol egiten duzu? Eskupilota. Ikusten. Zeuna? Ikusten. Eta zuk ezagutzen duzu, zein da pilotari onena zuretzat gaur egun? Artola. Artola? Eta historian zehar zein pilotari gustatu zaizu zuri? Hola, lengoi pilotarietatik. Mikel Goñi. Mikel Goñi. Eta Bengoetxea eta Barriola eta ez? Mikel Goñi. Mikel Goñi, figura. Bueno, eta txukun aritzen zara pizko pilotan, gustora joten zara? Oraindik ikasten. Bai, baina gustora zoaz? Bai. Bala, primeran. Eta non bizi zara? Ze auzotan bizi zara? Errotxapean. Zemat aldatzen ari den Errotxapea, Handia da, auzo handia da, jende jatorra. Bai. Oso. Eta seguraski joango zara Errotxapeako eskolara, edo Pazizigandara, edo... Patxilarraintzar. Oso. Nik ezagutu nuen Patxilarraintzar, Bai, oso lagunak ziren. Bai. Oso jatorra zen, gura ere. Eta zuk badakizun on gauden, Euskal Herria Irratian on dagoen? Bai. Eta ze eskatuko zenioke zuk Olentzerori, baino Iruñarako, zer eskatuko zenioke zu alkate bazina? Pues ez dakit. Ze falta da Errotxapean polita zuretzat falta dena kalean? Ez egote azterketak. Ez egoteko azterketak! Hori erresa da, nik esango diete irakaslei. Bai. Eta azterketak fuera, ospa kendu hemendik. Eta institutuan ere bai? Eta institutuan ere bai. Eta selektibitatea edo hori ere fuera? Hori ere fuera, dena fuera, eta bakoitzak alduena egin dezala. Eskarrik asko zure bai. Bai, baina zuri eskarrik asko iradokizunengatik eta esan diguzun ideiarengatik, bale? Bai, oso ona. Oso ongi, agurtuko dugu, Arreba, kaixo? Kaixo. Zuk izena nola duzu? Lur. Lur, eta zenbat urte duzu? 12. 12, beraz, Ibaik 9 eta zuk 12. Bai? DBH lehenengo mailan, ez da? Bai. Eta DBH lehenengo mailan aldaketa handia izan da zuretzat, baietz? Bueno, ez da inbesterako nahiko antzekoa da. Nahiko antzekoa da, eta non zaude, ze institututan zaude? Biurdanan. Usten, posten aiz hori esatea, antzekoa da. Ongi doakizu lehenengo balazioa, ongi bukatu da? Bai. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Inglesa. Bai. Ara? Begira. Nik badakit pixka bat, how are you? Bai, ze pronunciation, Olentzero. Olentzeroren pronunziazioa da, how are you? Ongi egiten dut? Bai. Ze dotore. Bai. Primera, aizu, eta zuk zer eskatu diozu Olentzerori? Ze opari gustatuko litzaizuke? 12 urtetan gazan gerra gelditzea, baietz?
Eskatu diot laburuaren lepoko bat. Ai, ze polita. Hori polita da. Bai. Baina etzeniok eskatuko ere gazan gerrarik ez izatea. Noski. Bai, eskatuko nion. Eskerrik asko, zalantzari gabe. Sufrimenduan handia dago. Hori da, eta Ukrainan, eta mila gerra Afrikako ezagutzen leku ez ditugunak, telebistan agertzen ez Zu direlako. badakizu zure adinekoek ze hotza pasatzen ari diren beste leku batzuetan, ez da? Bai. Gaixoak. Bueno, lepoko hori gustatzen zait, Bai, aizu, eta badakizu gaztetxo hauek orain institutuan eta euskal jaiak egiten dituztenean. Bai, zera. Ze dotore eta ze ongi joaten diren jantzita goitik. Zuere bai? Zuere bai? Eta gero parranda bat antolatzen dute Iruñean. Zer nolako soinekoa duzu, esan. Morea. Ai, ze Morea, polita. eta seguro naiz egin duzula texartu dendan. Egin behar dut propaganda pixka bat. Texartu denda, baietz? Ez, egin nire amatxik. Amatxik, zorioneko. Aupa, Bakizu biba zer amatxik. raiez, esaten dut hori, nire lagun handiak direlako, bai. gazte batzuk hor. Ai, pues oso onak dira, egiten Texartu dituzte gauza batzuk. irati, ales eta hoiek. Pues musu handi bat aientzat. Muxo handi bat irati, ales eta zuentzat, hemen olentzeroren partetik. Bai. Seguro soineko polita izango duzula, baietz? Bai. Joaten dira gazte hauek, baina oso dotore, oso giro politean gainera, gero elkartzen dira denak Iruñean, baietz? Euskaraz edo gaztelaniaz hitz egiten duzu, esan egia? Euskeraz. Esan egia. Bai, lagun batzuekin bai, baina besteak zuzenean hitz egiten dute beti erderaz. Beti erderaz. Bueno. Eta zuk euskera oso dotoria duzu. Aitatxo eta amatxo euskaldunak dira? Bai. Begira. Bueno, begira, kuadrilla guztietan behar da jendea oso ongin moldatzen den euskeraz eta motorraren egiten du. Noski. Eta berak, beti euskeraz eta beste Animatzen animatzen zaitut, dira. gaztelaniaz ere, noski erderaz hitz egin behar da, eta jakin behar da, inglesez ere bai, Ni ari naiz ikasten, Ja, ikusi dugu. Bai, how are you? Oso ongi. Aizu, eskerrik asko deitzeagatik eta oso ongi pasa. Ados? Bai. Agur! Eta horrela bagoaz aurrera, jende gehiago dugulako, zain? Venga, beste entzule bat, egunon. Egunon. Nor zara? Eleder. Eta zenbat urte duzu? Bederatzi urte. Eider edo eleider? Eleder. Eleder. Ze polita izen hori. Ederra. Ederra. Aizu, ez dut inoiz entzun. Zuk ezagutzen duzu, Olentzero naiz, ezagutzen duzu eleder izeneko beste aur bat? Ez. Euskal Herri osoan ez dakiz zenbat izango diren. Nik batzuk entzun ditut, Akaso iparraldean, baten bat? Eta hemendikan ere bai, Eta zer esan nahi du zure izenak, aber? Ele? Itzederra. Itzederra. Eta itzederrekoa zara? Bai. Eta abestiak ere itzederrekoak abesten dituzu? Bai. Aber hasiera bat, abesti baten hasiera. Venga. Olentzero joan zaigu. Ahotsa. Mendira lanera. Intentzioarekin ikatzegitera. Eleder gauza bat. Olentzerok nik badut belarri ona. Eta zuk abesten duzu abez bat koro batean? Bai. Ikusten. Ikusten. Segituan somatu duzu. Somatu dut. Entonatzeko modua. Baina entonatzeko modua eta ahotsa garbia, zoragarria. Nik ere gaztean nintzenean duela 300 urte abestia egiten dituen abez bat batean. Eta zure ahotsa zoragarria da, Bai. Eskerrik asko. Ez horregatik eta segi benetan koro horretan eta abez bat horretan. Hemen dagoela nire arreba senda. Begira. Senda, kaixo. Kaixo, senda. Kaixo, senda. Hor zaude? Bazegon preste, hitz egiteko baina. Zenbat urte ditu sendak? Zenbat urte? Ai, txikia da. Ai, txikitxoa senda. Zeizen politak, eleder eta senda. Bai, gustu honeko gurasoak dituzte aurrauek. Senda, guk esaten dugu senda, txenda, bai. Bai. Senda. Eta senda kontaiguzu bakizu Olentzero norden? Bai. Eta non ibiliko den gaur arratsaldean eta gauean badakizu? Ez.
toki guztietan, eta zure etxean ere bai. Zure etxean ere... Utziko diozu zerbait jateko? Bai. Zer utziko didazu? Chorizo bocadilloa? Eskerrik asko! Mesedez, igual jo nahi nire, bai. Ez, ni bakarrik esker. Eta? Ura. Ura. Bueno, eta aitatxori esan ardo pixka bat ere jartzeko. Eta galleta batzuk. Eta galleta batzuk. Eta astoarentzat? Bai. Astoarentzat zer? Alpapa. Astoarentzat untziko dugu azenario bat. Osongi. Azenario bat, gustatzen zaizkie, asko. Bai, vegetarianoa da nere astoa gainera. Hombre, a ber, guztiak, ez? Bueno, arraki pixkate jaten dute batzuek, Oi, ama, ze gauzak. Bueno, aizue... Tortilla. Eta tortilla. Tortilla. Uletu dut nozilla. Senda, eskarrik asko prestatu dena goxo, eta gaur, gauean lo egitera azkar joan, Bai. Hori da. Osongi, agur familia, muso hundi bat denontzat. Agur. Agur, hori seguzia. Ai, gaur gauean, ze festa, etxe. Ze festa, galletak, ura, chorizo bokata. Eta astoarekin, astoak, ze garrantzitsuak diren. Bakizu Oskar Alegria zinemagilea, bazuen laguna handi bat, Paolo. Astoa. Zin durrunkarratz, pelikula horretan agertzen zena, Hilda, Paolo. Zesaten ari zara. Hilda, Paolo. Pelikula interesgarria zen hori, Oso polita. Eta, nire astoak ere gure doluminak. Kapestruk ere baditu, Halako gauzak eta opariak emateko etxe. Bai. Gauetan, bai. Bai, bueno, pues hoxe, besarkada handi bat, Bai. Paolo zenaren lagun guztien. Besarkada bat, Paolo, bai, hori da. Eta horixe. Aurrera goaz, eta uste dut orain bi neska ditugula orain, telefonoz bestaldean, egunon. Kaixo. Nortzu zarete, zue? Kaixo. Enara eta Mali. Primera, zenbat urte duzue? 9 eta 6. Oso, ongi. Hauek abeslari onak izango dira. Bai, abesten badakizue? Bai. Badakizue dindandon egu berrion? Dindandon, hori? Ez. Badakizue ole olentzero? Bai. Bueno, hasiko gara, Ole olentzero. Ole olentzero. Bendiga la nera, Irenelita, casa egitera. Horra, Azkena. Ole olentzero. Primeran, Reyes, ze ongi. Oso ongi, ze kanta politak, ze repertorio ona duzun. Bai. Besteak beste, talde askoren lanari esker. Zebat urte zituzten hauek. Enekantak eta marabila hoiek egiten, eta pirritxe eta porrotxe eta marimototxe, eta zoragarriak. Zebat urtekoak ziren hauek? 11 eta 9? 9 eta 6. 9 eta 6, barkatu. 9 eta 6. Eta izenak enaiz oroitzen. Enara eta Magi. Enara eta Magi. Gusten, galdetu gauzak nire gati. Bai. Aizue, eta zer eskatu diozue olentzerori? Ni Lego bat, maiolas bat, eta liburu batzuk. Etxe bat? Bidala beterena, txakur bat, eta kotxe bat. Eta turroia. Pelutxea. Pelutxea. Aizu baino txakurra, baino benetakoa? Pampin bat. Gauzatxo bat, eta zuek maite duzue olentzero? Bai. Gaur ikustera etorriko zarete nora, non zaudete zuek? Ze auzotan? Erripabaina. Eta handik pasatuko naiz, Bai, noski. Edo Iruñera etorriko zarete?
Iruñara gian. Oso ongi. Aurten ezin duzu oliorik, antzarrik eta alakorik eraman zure debekatu digute, baino osasun kontuen baino gatik. ardiak eta astoa eta olako gauzak, Bai. Hori da, kontu zibili behar dugu, bakizu, virusak, non nahi? Zuek nahi duzue elefanteak ere ekartzea? Ez da. Bai. Pues nik bai, eta jirafaren bat, ongi legoke. Baina hori zaila da niretza. Ja, igual, gaina ez da oso bertakoa, ez? Pixkat. Bertakoak, arditxoak eta lehenateak eta idiak eta astoren bat. Astoren bat, etxerria. Gaur arratsaldean besarkatuko nauzue, bai edo ez? Eta agur eta besoak eta abestiak egingo dituzue, bai edo ez? Eskerrik asko. Oso ongi, bikote, eskerrik asko deitzeagatik. Eta oparia duzu hemen, Bai, etorri Euskal Herri irratira nahi duzuenean, Gaur edo datorren astean edo ostiralean nahi duzuenean. Hemen zuentzat bi opari. Eskerrik asko. Agur, politak! Agur, eta begira, Olentzero, kasik 10 dira, orain moztuko dugu momentu batez, eta gero segituan jarraituko dugu, mezu interesgarriak adituko ditugu, eta segituan bueltan gatoz Olentzerorekin, dei gehiagorekin, gogoratu, 948-7-0-1-5 hori da gure telefono zenbakia, horra deitu, eta aukera izanen duzue, Super Olentzerorekin hitz egiteko! Eskerrik asko! Olentzero irratira etorri da kulturropariak egiteko hainbat laguntzailerekin. Olentzero! Elkartartalo pamiela katxiporreta enekanta kargia erein igela mintzoa susa txalaparta erein sua denon artean katakrak martxu eta paperdenda eta alberdania laguntzailei mila esker denak zarete beharrezkoak entzuleentzat zoriontasuna eta oparotasuna zorionak eta urte berrion. Bian bera ikusi dute. Miguel Indurain Fundaziotik Gabon zoriontsuak eta urte berri on opa dizuegu. Kaiku Kooperatiba. Nafarroan jasotako esnea, Baztaan, Herribera, Sakana, Ultzama, Ehun Ustiategiko kalitate handiko esnea. Kaiku, ekoizlea gara. Embutidos Arrieta. Basurde eta oreinaren txorizoa, txistorra, erreienoa, odolkia, artisauak gara. Embutidos Arrieta. Bilatu zure denda edo supermerkatuan. Embutidos Arrieta. Zubiri. Eguberri zoriontsuak izateko osagai guztiak ditugu. Zabalguneko azokan aurkituko bituzu produkturik hoberenak, kalitatea, aniztasuna eta zaporea. Astelenetik larun batera goizeko 8:30 ordu 2:30 eta ostiraletan arratsaldeko 5:00 8:00 irekita. Zabalguneko azokak Gabon zoriontsuak eta urte berrion opa bizue. Nafarroako gobernuaren diru laguntzarekin. Eguberrietan gure abestia kantatu nahi dizugu. Batzuetan entzuten ez direnen ahotsa gara. Besteetan zure begirada eskertuko duten begiak. Entzun jezaguzu irubebikoitza caritaspanplona.org webgunean. Iruña Tuterako Caritasek eguberrion opa dizue. Gabonetan, atxedena oparitu koltsoneria Gorritxo Tafaia 26 bis, Tuterako Benjamin 8 eta Urdas Monasterioa 51, koltsoneria Gorritxo, bizi atxedena. Colchonería Gorritxo, vive el descanso. Euskal Herria Irratia, komunitatearen komunikabidea. Egunon sua. Kaixo. Sua duzu izena, ezta? Bai. Eta zenbat urte duzu? 11. 11 urte zu ere 6. mailan edo DBH batean?
6. mailan. Erne ibili gaurre, aurten, aprobatu behar da dena, Bai. Eta ze modu zaude, non bizi zara? Txantrean. Txantrean begira, guzo ederra hori ere. Bai, munduko derrena, zalantzarik gabe. Eta zuk gauza asko eskatu diozu edo gauza bakar bat? Eskatu Bueno, pare bat. Opari bat, eta... Lehenbizikoa Txantreako obrak buka daitezela, ja? Ja. Eta bigarrena ere, jakintzazu, nola duzu izenazuk? Nik esan dut, sua. Jakintzazu hemen Euskal Herria Irratian baduzula beste opari bat deitzeagatik. Baduzu anai arrebarik edo hor? Bai, handia. Bai, esaiozu, nor da? Katxalin. Katxalin, esaiozu jartzeko Katxalini azkar. Vale. Katxalin. Kaixo. Egunon, Katxalin. Kaixo. Txantreako Katxalin. Ez du jarri nahi. Vale. Katxalinientzat ez dugu oparirik utziko? Bai. Zenbat urte ditu Katxalinek? 15. Badugu, berintzat ere. Badira, liburu batzuk oso polita gainera. Eta eskertu behar diogu ja, deia. Eta zuentzat bi opari izango dituzue. Ados? Mi esker. Eskarrik asko zuri. Osongi, gora Txantrea, agur! Eta bagoaz bixi esan digute pixkata azkarra. Azkarrak joateko, ume asko, aurra asko daudelako. Horia. Egunon! Egunon! Nor zara? Aiur! Eta zenbat urte duzu? 6. Eta 6 urte aiur, eta baduzu anai arrebarik horre ondoan? Bai, arreba. Arreba, zenbat urte ditu arrebak? 9. Eta hor biak zaudete eta gustatzen zaizu abestea pixka bat? Bai. Eta esate baterako biek, elkarrekin, hasiera bat, zuek nahi duzuen abestierena. Olentzero, Denak. Gauzeran dutu ezkero, olentzero, ikusi nahi zaitut Bikain. Ze ongi. Haze parea, eta zure arrebak edo zenbat urte ditu? 9. Izena falta zaigu arrebarena? Iradi. Bueno, igual Iradi jarriko da ere, bai, telefonoan edo lotxatu egin da. Iradi, kaixo. Kaixo. Iradi, ze izen polita, Gustatzen zaio jendeari zure izena? Bai. Eta nik nola dut izena? Olentzero. Hoi da. Osongi, ze aizarete afaria prestatzen, ze afaldu behar duzu, Bazen kotillatzera pixka batean, ze afaldu behar duzu, Chokolatzen etxea. Txukuntzen etxea, eta... txukuntzen, bale, oain dikan ez zarete hasi, sukalde lanean. Eta gaur gauean zeman lagun zarete? 10? Zeman lagun afalduko duzue gaur gauean? Ezakigu, 10. 10 edo 12. Bueno, jakintzazue zuentzat, bientzat, badugula opari bat hemen Euskal Herria Irratian eskerrik asko deitzeagatik. Agur politak! Agur, eskerrik asko! Azkar, bixi, beste dei badugu, egunon! Kaixo! Olentzero naiz. Nor zarazu? Zein da zure izena? Badakit, Mikel. No. Aitor. No. Josemari. No. Esan zuk? Xabat! Eta zenbat urte duzu? Bi urte? Hoize txiki. Amatxori esan Xabat badagoela Euskal Herriko, Nafarroako bertsolari txapelduna Xabat izenekoa. Bai. Eta leitzekoa da. Xabat eta Joanes, haze bikote. Haze bikotea leitzekoak eta. Ze mutil, eder jatorra. Gustatzen zaizu zure izena, Xabat? Baina esan behar diozu. Erantzun. Eta zuk bi urte badituzu, zenbat urte ditut? Zenbat urte ditut nik, Xabat? Olentzerok zenbat urte ditu? Asko. Eta zuk opariak gustoko dituzu? Ezkezu ikusten. Bai, eta zuk nahi duzu nik hemen Euskal Herria Irratian zuretzat, eta amatxorentzat, jatorra da amatxo, Bai. Nola duzu izena, amatxo? Maitane. Laba batean? Bai, baina lasai, normala da, emozionatua dagoelako. Bai. Xabat eta Maitane, esango nukenik, mila esker, deitzagat. Esan? Zapaltzarrak.
Zanpantzarra. Zagutzen dela arratsaldean. Noski, gaur egun handia da. Gaur emozioz beteriko eguna da zalantzari gabe. Osaba. Anda. Joaldunekin. Hori da. Zeinen ongi begira. Eskerrik asko Xabat, musu bat bota Olentzerori eta Reyesi, musu bat. Agur. Agur, ongi pasa. Agur Xabat. Agur. Agur. Gero arte. Ze polita, zenba gauza kontatzen diguten gure Xabat, lagune. zeizen polita ez da? Oso polita. Eta zen moduz mutiko hiek bertsolariak leitzarrak, zuk ezagutzen dituzu? Nik ezagutzen dut leitza asko joaten naiz. Leitzan jende asko bizi da eta baserri asko dago eta joaten naiz baserri eta jende ezagutzen dut Xabat eta Joanes. Txikitatik, ezagutuko dituzu. Zoragarriak. Lehen ere deitzen zidaten niri, Olentzerori eta abesten zuten, eta begira ze dotore abesten duten. Bai, begira. Aizu, zemoz musika pitin bat jartzen badio gure saio honi? Oso dotore gelditzen da, hemen, egia esan, Olentzero zuzenean jotzen, streaming bidez mundu guztiarentzat, eta hor zure etxolan pozik zure laguntxo guztiak, animalitxo guztiak, eta bueno, Mari Domingi, ez da etorri, agur bat Mari Domingi iri. Mari Domingi gelditu da beste irrati batera joan da. Bai, banatzen duzuela, noski. Bai. Nik aspaldiko kanta bat, gainera leitzan ikasi nuen kanta hau, Bai. Ze polita. Herri hortan gainera baserri asko dago, ume asko dago eta primeran abesten dute gainera. Bai, zeinen ongi. Aizu, bagoaz beste dei batekin, uste dut badugula beste laguntxo bat, ornon bait, egunon? Egunon. Nor zara? Arane. Eta zenbat urte duzu? 4. 4 urteko Ez dut ongi entzun, Araniz. Arane. Arane. Arane 4 urte, eta ni nor naiz Arane. Olentzero. Eta Olentzerok zenbat urte ditu, zu bezala 4 urte? Asko. Eta maite duzu Olentzero, maite nauzu. Bai. Eta gaur arratsaldean musu bat emango didazu? Bai, non ikusiko duzu Olentzero? Iruñan. Osongi, primeran. Arane, zea hots polita. Oso polita, gustatzen zaizkizu ipuinak? Bai, eta aita edo amarekin irakurtzen dituzu ipuinak gauean? Bai, begira, Olentzerok ekarri dizkizu ipuin batzuk? Zoragarriak eta gainera, gaur edo egun batean kontatuko dizut, lamien kontua, galtxagorrien kontuak, tartaloren kontuak, nik kontatuko dizkizut. Ados? Vale. Oso ongi, Arane, musu handi bat, polita, agur! Agur! Oi, ze sosita gontzara, emozioagatik da, emozioagatik. Guere batzutan hitzi gabe gelditzen gara, baietz, Olentzero. Bueno, gutxitan egia. Lehen abestu duenean, batek abestu duenean, harrituta gelditu naiz. Bai, ze ahots eta ze gauzak eta beste entzule bat. Aurrera, egunon? Kaixo? Nor zara? Ni Enar. Enar, bai, eta... Zenbat urte duzu? Ni 11. Eta bakarrik zaude edo baduzu aldamenean norbait gehiago? Bai, nire arreba. Eta nola du izena eta adina? Magi eta adina? Zenbat urte, Magik? Zenbat urte? 7 urte. Pensatzen genuen ezen duela ezagutzen. A ber, 11 eta 7, eta zure ahots hori zuzara irrintzilaria. Ahots horrekin badakizu irrintzia zer den, ezta? Bai, irrintzilaria zarazu, bota irrintzi bat.
egin, irrintzi bat. Ez daki, bueno. Bueno, praktikatu, Helduen ikasi, Helduen urtean eskatuko dizugu berriro, irrintzi dorrean, irrintzi bat botatzen. Eta badakizue, zuen bien artean, ator badakizue kantatzen? Bai. Bega, dena batera, biek batera. Amatxok eta itatxok ere bai. Ator. Gaztaina ximelak. Zoragarri. Ala. Gaztainak erreak dira, txifli, klaplapu. Ze ona, dena dezen bai jende zaudete hor, ematen du, hor, auzo osoa zaudetela. Orfeoia. Ongi, non bizizarete zuek? Antxoainen. Gor Antxoain. Antxoaingo ume hauentzat eta gurasoentzat ere, agian badugu opari bana hemen. Bai. Euskal Herria irratian. Antxoainen Olentzero, bakizu zenbat jendek hitz egiten duen euskeraz kalean? Ikaragarri. Asko, gero eta gehiago. Gero eta gehiago eta noabari da gainera. Aupa Antxoain, oso gi. Zuek euskeraz edo inglesez hitz egiten duzue? Euskera. Noski, oso gi. Eskarrik asko ditzagatik, Agur familia! Agur, mil esker! Agur! Osongi! Eta beste bi entzule. Ni badakizkit izenak, egunon, Pello eta Xabi? Kaixo! Zenbat urtekoak zarete zuek? 10 eta 7. Ze dotore, 10 eta 7 urtekoak asko gustatzen zaizkit. Eta bizi zarete Txantrean edo Antxoainen edo Iruñan? Sarrigurenen. Ara? Sarrigurenen jende pila bizi da. Ze gozada, zenbat jende gazte, zenbat aur. Eta euskeraz ere bikainari zarete. Nongo ikastolatara joten zarete? Ikastola. Zein? San Fermin. San Fermin ikastolara. Eta joten zarete autobusez, baietz? Bai. San Fermin ikastola eta Bianako ikastola, helduen urteko Nafarroa oinez. Zuek antolatu behar duzue. Eta abestia ere ez dakitatera den, baina gustatzen zain eri abestia. Oraindik ez da atera. Osongi. Eta jarri dute denda, hori bai. Egia da, Laba ondoan. Hori da, hor Gazteluko plazan, eta oso gauza politak, benetan pasada zaitezte. Igual gaur jaten gara. Begira, nik ere joan behar dut. Olentzerorentzat, zuk uste duzu kamisetaren bat izanen dutela niretzat? XXL. Bai. Galdetu gaur, Oso ongi. Ze jator, sarrigurengoak. Aizue, eta zuek zer eskatu diozue Olentzerori? Bi Lego eta gauza asko. Izeinen ongi. Eta legoak? Ze lego? Ze legoak? Badira? Milioika? Lego City eta Lego Minecraft. Begira. Zeungi? Ni galdu itein aizolakoetan. Bai, zuk ekarri eta banatu. Dela badakizuen ondagoen Eta nila Nintendo Switch. Begira. Zeinen ongi. Eta zuek badakizue Euskal Herria irratian ondagoen? Bai. Non dago, dorre haundi batean, baiat? San Juan Piztina ondoan. Oso hori! Bai, hori da. Igerilekuaren ondoan, eta hortxe baduzuen nere izenean, opari bana. Etorriko zarete? Bai. Oso ongi, nahi duzuenean. Eskerrik asko. Agur, familia. Agur.
Horixe, aizu, Nafarroinez den da. Aldamenean, laba Torino berria. Ze ongi bazkaltzen den, jabilen abar. Zuk lehen egin duzu promo pixkan, nik aprobetsatuko dut ere bai esateko zeinen ongi bazkaltzen den laban. Ba, ni ere naiz, Bai, eta bai, gonitzen eta gustora, eta gainera ezagun asko ditut, eta hor lanean ari direnak ere, direnek ezagutzen hauteni. Bai, eta bai, oso jatorrak dira. Ni arratsaldean joan nintzen, eta bueno, betea zeuen mukuru, etzagun modurik maitxo bat harrapatzea. Reyes, saioa dugu zain. Saioa, barkatu. Saioa, egunon. Kaixo. Egunon. Zu dituzu 8 urte. Sei. Sei, begira. Ze polita. Fundamentua handiko neska da. Bai, ahotsa polita du. Bai. Zuk ere abesten badakizu? Bai. Eta zein da gustokoena duzun Olentzeroren abestia edo? Olentzero, gaberan dutu eskero. Olentzero, ikusi nahi zaitu gero. Saioa, hor ondoan baduzu beste bat? Bai. Nola du izena? Unai. Jarriko da Unai telefonoan? Unai, egunon Unai. Unon. Eta zenbat urte duzuzuk? Behatzi. Behatzi. Oso ongi, non bizi zarete zuek? Narbarten. Narbarten. Narbartekoak eta ongi moldatzen zarete Unai eta saioa? Bai, baina badugu bertzarre bat Luaia. Ostras, Narbartekoak urtero deitzen dutena. Bai, eta hor dago? Jarrikoa telefonoan? Ole. Egunon, hor zara? Bai, zenbat urte duzu? Bi urte? Bakarrik? Bi? Eta lehen zure anaia... Beteko txutiru. Noiz beteko ituzu? Instanten, eta gauzatxo bat. Bazorionak. Eta gero. Bai, eta zuk abestu duzu zure anaia Errebekin lehen? Bai. Olentzero hori abestu duzu, ez da? Bai. Eta gustatzen zaizu Olentzeroren astoa? Bai. Eta non ikusiko duzu gaur, Narbarten edo Donesteben? Non ikusiko duzu Olentzero? Narbarten! Oso ongi, aizuze famili zoragarria. Oso ongi. Eta Narbarte zerri politxe. Oso, ederra. Eta honena jendea, aizue familia, eskerrik asko deitzeagatik. Mila esker eta opari bat duzue, opari bana duzu hemen Euskal Herriratian, ez aztu, Etorri nahi duzuenean. Bai? Aio. Agur. Gora Narbarte, gora. Eta bagoaz aurrera, jendea dugu hor zain telefonoz bestaldean, eta orain uste dut kuadrilla handi bat duzula Olentzero. Oizera. Uste dut iru. Egunon. Egunon. Begira zen bai jende. A ber, izenak eta adinak azteko, guk antolatzeko pixko batean. Adur, Arriet eta Joanes. Bale, eta... Adur, Arriet eta Joanes. Eta adinak? Lau Arriet eta Joanes, 10 Adur. Bikiak dira. Bikiak. Oi, ze polita, ze giro etxe horretan. Ze polita. Eta non bizizarete Adur? Mutiloan. Mutiloan. Gustatzen zaita oso hori ere. Bai, oso lagun asko ditut hor, bai. Bai. Eta kontaigo zue, zer esan nahi diozue Olentzerori? Baduzue mezu bat? Esan. Edo zerbait esateko Olentzerori? Ni entzuteko prest, Adur. Bai, Arriet eta Joanes egon dira oso urduri orain arte, eta Joanes San Ferminetatik eskatzen gauzak. Orduan zerrenda luzea izanen du. Bai, baina orain bakarrik ditu 5, 6 gauz. Bueno, eta zuk, Adur, ez da? Adur, zuk zer esango zenidake niri? Zer eskatuko didazu niri? Nintendo Switch. Begira, hori ezagutzen dut, bai. Star Wars Legoak. Bai. Eta Minecraftekoak. Eta baina horren truke, hiruen artean abestuko didazu zerbait? Bai. Hiruen artean nahi duzuena. Venga, eta bestek ere bai, 1, 2 eta 3.
Olentzero joan zaigu mendina lanera, intentzioarekin natza egitera. Horra, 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 gure Olentzero. Pipa, eserita dago, ole Olentzero, ole Olentzero, haupa mutiloa. Olentzero, ole Olentzero, ole Olentzero. Primera mutiloakoak. Txalo bero bat eta ez ahaztu irurentzat. Ale, txalo zaparra ba. Irurentzat baduzuela opari bana hemen. Etorriko zarete? Bai. Noiz etorriko zarete? Ui, hori jazaiagoa. Ikusi behar da. Egun batean. Hori da. Hemen opariak zain izanen dituzue, Zuen izenean, ados. Eta gurasoak ere euskaldunak dira, ezta? Bai. Bai, oren zuten dira fondoan hauts batzuk. Guraso maitiok zuentzat ere oparitxo bana. Ados, Olentzeroren partez. Bai. Agur, familia. Agur. Horixe, ja, hastear beste urte bat gehiago. Olentzero, nola pasatzen den denbora. Bai, vale, osongi. Urrengo entzule bat dugula. Esaten digute, gure lankidek. Kaixo, egunon. Egunon. Egunon da zu nor zara? Begira, Lourdes naiz. Aspaldi aurra izan dakoa. Baina aurra izateko gogoarekin oraindik ere. Ba, ni bezala, Lourdes, ni Olentzero bezala, ni ere aspaldikoa naiz eta beti aur bihurtzen naiz. Beti aurra, beti, barruan eramanen dugu beti aurrori, izan ginen aurrori. Eta kontatu nahi diguzu zerbait, Lourdes, kontatu zerbait. Ba, bai, begira. Deitzen dut, gehien bat, Olentzero zuri gogoraraztiko, badirela kultur talde herri txikitakoak haien lanari esker lortzen dutenak Olentzero bastar guztietara iristea. Bai, egia. Eta eskertu nahi diet haiek egiten duten lana, hain zuzen ere herri guztietakoa, baina bereziki Lizarraga Ergoienakoa. Lizarraga Ergoienakoa eta zu horkoa zara? Bai, noski. Lizarraga Ergoiena herrido. Han ezin naizen egon, borondate kontua ez da, baina ezin naiz egon. Momentu hauetan. Orduan, gogoratu nahi ditut, han lan egiten duten pertsona guztiak. Oiei esker dute Olentzero eta 11 gauza gehiago Bai, eta hemendik besarkada beroena Lizarraga Ergoiena, Sakana osoan eta lanean aritzen diren herriz herri. Hori arrunt garrantzitsua da, bai. Hori ala da. Eta Nafarro osoan, Euskal Herri osoan zenbat jendeari den kulturaren alde lanean, lehen aipatzen genuen. Aurten Olentzero iritsiko dela ere, inoiz egonez den toki batzuetara. Azagra, Buñu, el toki asko. Dena dela, Lourdes. Mila esker zure iradokizun eta ideia horrengatik, eta zuretzat ere Olentzerok utzi du oparitxo bat hemen. Ba, mila esker eta... Gustoko duzu, irakurtzea gustoko duzu? Oso gustuko, bai. Ikusiko duzu zen liburun polita izanen duzun hemen. Eskarrik asko deitzeagatik. Agur! Agur! Gora Lizarraga! Agur! Eta hementxe ari gara, orain mezu! Ze polita, eta orain mezu batzuk, txaloak! Eta mezu batzuk adituko ditugu, eta segituan enkatoz berriro zuzenean Olentzerorekin, hemen Euskal Herri Irratian, oain txarte? Olentzero irratira etorri da kulturropariak egiteko hainbat laguntzailerekin. Olentzero!
Elkartartalo pamiela katxiporreta enekanta kargia erein igela mintzoa susa txalaparta erein sua denon artean katakrak martxu eta paperdenda eta alberdania laguntzailei mila esker denak zarete beharrezkoak entzuleentzat zoriontasuna eta oparotasuna zorionak eta urte berrion. Bian bera ikusi dute. Egu berriak azokan, egin zure eskaerak, aragi beteak, arraina eta mariskoa, barazki garbiak, kontserba aukera zabala, gozokiak, lore zentroak, eta eskatu aragi errea gure labean egina, ermitagainako merkatua txikia, baina zerbitzu handiak eskaintzen dituena, Nafarroako gobernuaren diru laguntzarekin. Zertan ari zara? Nire autoa altxatu nahian ari naiz, baina astuna da gero. Hori maileguagatik da, horrekin ezin izango duzu. Mailegu arinagoan nahi baduzu autoberria erosteko edo autoa aldatzeko, eskatu informazioa Rural Kutxaren maileguei buruz eta... Alejap! Rural Kutxaren automailegua, beti hurbil. Epa, zertan zabiltza? Hurrengo irteratxoa prestatzen, urrutira joan gabe nekazal hotelen bat nahiko nuke eta gure gastronomiaz eta kulturaz gozatu. Banik, Sagar Lore Hotela eta Petritegiko esperientziak gomendatuko nizkizuke. Itxura ona! Astigarragan daude Donostiatik oso hurbil bizitak upategira Sagardotegiko menua eta guztia natur ingurune bitxian eta berezian. Oraintxe bertan egingo dute erreserba, Sagar Lore eta Petritegi, bertako plazerra. Eskerrik asko Nafarroako kalitatezko produktuak aukeratzeagatik. Gure sektorea eta gure markak laguntzeagatik. Jai zoriontsuak, Reino Gourmet, Nafar kalitatea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua. Hemen da berriz ere, egu berrietako azoka. Azaroaren 29tik urtarrilaren 6ra, egunero goiz eta arratsaldez izanen gaituzu. 50 postu baino gehiago, arropa, artisautza, zilarra, larrua, osagarriak, elikagaiak eta denetarik aurkituko duzu. Hurbileko tratua, etorri zezen plazara bila zabiltzan opari berezi hori egina alizateko. Egu berrietako azoka, zatoz! Zure enpresa digitalki eraldatu behar baduzu, telelanera edo 4.0 industriara egokitzeko Javiserren lagundu zaitzakegu. Zure sistema informatikoa mantentzen dugu. Neurrira egindako aplikazioak eta web orriak garatzen ditugu. Lantaldeak prestatzen ditugu IKT tresnak eta aplikazioak erabiltzeko. Javiser, 948-850-145. Zehaztu dezagun nola lagundu zaitzakegun. Euskal Herria Irratia, komunitatearen komunikabidea. Mari Domingi eta olentzero bida hirantzi juazen. Irantzi joazen, elur artetik zakoa bete eta zoriontasuna zekarten. Mari Domingi botillarekin, olentzero pipa hortzetan, hartuta hartzen menditik aizten bezarkatuta topatzen. Jotake, jotake, gora eta gora zuek. Jotake, jotake, ez geratu oparirik gabe. Gaueko afarian berdin gertatzen da berriz. Osaba izebak eta gurasoak, mozkorrak eta pozik. Gurasoak ardoarekin, osaba izebak elgaraka. Tantaka besten barrez lehertzen, postrea goxo asko hartzen. Jotake, jotake, gora eta gora zuek. Jotake, jotake. Ez geratu oparirik gabe. Euskal Herria Irratia, komunitatearen komunikabidea.
Eta hementxe ari gara Euskal Herria irratian, zuzenean Olentzero handiarekin. Eta komuneko buelta egin ondoren. Komuneko buelta egin ondoren, hementxe zuzenean. Gogoratu, bat dugula telefono zenbaki bat, 948 170 1 telefono zenbakia. Hori buruz badakizu Reyes. Bai. Zaizu ahaztuko. Eta horietan nire Izeba Eusebiarena. Lehen, bagenek izkin zenbaki batzuk buruz, horreina ezakigu. Egia da. Horixe, nahi duzuenean deitu, bakigu kosta egiten dela eta batzutan hor egoten zaretela deika, eskerrik asko zuen pazientziaren gatik. Deitu herrietatik, deitu Euskal Herriko guztietatik eta Nafarroko herriberatik nahi izan ezkero ere bai. Hori da, zamatu eta etorri da, Olentzero beti bezala, opari pila, zakuak eta nahi ditugu oie guztiak banatu. Zeinen ongi, Olentzero, eta nik bitali nahi diet, agur berezi bat, euskara ikasten ari diren guztiei. Asko dira gainera. Bakizuen nola igo den matrikulazioa, helduen matrikulazioa aurten Nafarroan? Nik ezakizkit datuak, baina favorez, bai. Bai, aterako dira lasteria zenbakiak eta, baina igo da matrikulazioa eta jende asko abat mailan hasi berriak, kanpotik etorritako jende askotxo ere, bai. Eta hori beti oso Matemateke aeka esan beharren Ikea esaten omen du, ez? Bai, batzuk Ikea edo aek. En la academia AEK. Bueno, Ikeak ere egia san elebidun jartzen dute dena, baina hortikan euskera irakastera. Baina, oso ongi, jende pila eta horari dira jotakelanean, euskaltegi batzuetan, toki falta eta guzti daukate Arturo Kampionen. AEKako hainbat euskaltegitan, Iruña Zarren edo Tuterako Harrigarai euskaltegian, iaz, 103 ziren, aurten 160 baino gehiago. Gure hizkuntzak erakartzen du kanpoko jendea, bertako jendea. Galtzagorri, euskaltegia, lodosan, klaseak ematen dituzte Aion, Andosilan, toki pilo batetan, bakizue? Eta, oso momentu honean dago, kontua, irakasleak bikainari dira. Eta gure hizkuntzak ere merezi du. Bai. Eta, jende multzo garrantzitsua, 6.000 pertsona baino gehiagoari dira orain ikasten euskera, helduak, eta, Orain falta dena, Reyes, falta dena da, hori ikastea ongi dago, jende asko dago, orain falta dena dakigunok, hitz egitea, erabiltzea. Kalean, gazteak, eta askotan badakizu ze gertatzen den ikastoletan, deskoletan, ikasi bai, baina gero berehala pasatzen dira, eta noski ikasi behar dira beste hizkuntzak, jakin behar dira ongi, baina posible litzateke euskeraz ere bizitzea? Bai, noski, bakigu, batzutan kostatzen zaigula, eskatzen digula esfortzu txiki bat. Pres gaude hori egiteko hori eta gehiago gure hizkuntza gure kulturaren alde. Eta gure kulturgileak hor daude. Bakizu zenbat liburu atera diren aurten, zenbat disko, zenbat talde, musika taldea diren hemen jotzen. Hor dugu Olaia Intziarte, hor dugu Thatchers, Nasker, Izaro, Zetak, hor badugu... Por cierto, Zetak ere ikusi nuen, oain dela denbora gutxi, telebistako kate batean ikusi nuen, eta Zetak bere abesti zoragarriekin, bere gure personajeekin eta mitologiarekin eta Espaini guztiak ikusi zuen. Bai, eta orain, Pello Reparazek egin du Korrikaren kanta. Korrikaren kanta, baina beste kontu bat esan barriz dut. Zuk ezagutzen duzu Reyes TikTok? Bai. Nik ere badut TikToken nire kanaltxoa, eta gero eta euskaldun gehiago ari gara TikToken ere. Hori da. Oso garrantzitsua da, sare sozialetan euskeraz. Bai, hori da. Oso mezu positibo eta ona. Eta hemen ari gara, gure laguntxoentzako opariak banatzen, opari asko dugu, Reyes. Jolasak, hor jostailuak ere bai. Liburuak, puzleak, karrituzu disko fisikoak ere bai, DVD-ak ere baditugu, eta hori guztiak noski banatu nahiko genituzke oraintxe bertan. Eta uste dut badugula baten bat igual, ez? Telefonoarekin badugu hor atasko txiki bat, baina konpontzen ari gara, zuek lasai, segundo bateko kontua izanen da. Lehen aipatu duzu Nafarro Oinezeko denda ere hortxe dagoela Gaztelu plazan, eta ondoan ze kafetegi zoragarria. Ze leku zoragarria. Lavatorino, eta irauli txokoa irekitute hor familientzat, aurrentzako gauzak, eta zoragarria. Eta badugu bat, pertsonaren bat, hor, telefonoz bestaldean, egunon? Egunon. Nor zara?
Edurne naiz, edurne. Edurne? Haunditxoa zara? Bai, haunditxoa. Ez diogu galdetuko adina, ez? Senyora. Bai, esan. Zenbat urte duzu? Bueno, 52. 52, bueno. Eldurrik ez adina ematen. Hori da, eta Olentzerorekin konparatu da, umetxo bat. Baina. Bueno, nik aprobetxatu nahi nuen, tartetxo aurrek deitzen ez dutela, heldu den urtean jaioko den aur batindako, bueno, oparitxoa edo eskean. Bai? Heldu den urtean jaioko den aur batentzako oparia, Olentzero. Olentzero badaki gainera berehala maiatzean edo hortxe izango dela, ez da? Bai, hortik izango da, bai. Asko dakit. Bai, igual Olentzerok jakinen du izena eta guzti. Izena... Horren beste ez, izenak inetea aldatzen dira eta hola. Nik uste dut izena dindikale ezakigula, inor. Osongi. Eta baduzu zerbait? Horren aur txiki batentzako? Bai, badugu hemen, Edurne? Osongi, eta nik uste dut gero bera ere zurekin maitemenduko dela, beste zalerriko beste aur guztia bezala. Zalantzarik gabe, eta zu zauden bezala gurekin maitemendua. Bai, eta gu zurekin, orduan, opari bat ere bai, ez? Opari bat Edurneren zat, baina... Neretako ez da behar, aurraren dako eta listo. Baditugu liburu oso zoragarriak, zuretzat. Ere. Osongi. Eta datorren aurrorentzat, datorrenari favorez jarriko digu. Eta gainera Edurne zure abizena da Rizibita izan daiteke? Pues ez dakit. Bai, pues ez, jakiteko Edurne Rizibitaren... Osongi. Senyora. Senyoraren. Senyora. Baina hortarako baldintza bat, zerbait abestu beharko diguzu? Pues es que marrantatu daukate zera, ez da. Ez da hotxa zoragarri entzuten da, Zeitzakia txarra. Edurne, mila esker deitzagatik. Besarkada handi bat, eta segi, Olentzeroren partetik besarkada bero bat. Agur! Bai, ongi izan. Agur. Berdin! Ebentxe, ari gara... Helduek ere deitu dezakete, Noski, bai, helduek ere badituzte gauza asko esateko, eskatzeko, begira, azkeneko honek ere, ahotsa ematen zuen, nik espero nuen 36 urte esatea, edo 35, 52 ala jainena. Bueno, bagoaz aurrera. Nik 352 ditut. Bai, eta hementxe zaude. Hementxe nago. Gazte eta lirain. Guapo. Primeran, zenbat gauza egiteko, zenbat lan egiteko dugun, hemen, eta begira, telefonoarena konpontzen dugun bitartean, mezu komerzial batzuk adituko ditugu. Osongi. Olentzero irratira etorri da kulturropariak egiteko hainbat laguntzailerekin. Olentzero! Elkar tartalo pamiela katxiporreta enekanta kargia erein igela mintzoa susa txalaparta erein sua denon artean katakrak martxu eta paperdenda eta alberdania laguntzailei mila esker denak zarete beharrezkoak entzuleentzat zoriontasuna eta oparotasuna zorionak eta urte berrion. Bian bera ikusi dute. Gabonak, Carmen Kaleko herriko tabernan. Abenduaren 24an eta 31an, zatoz eguerdiko 12etatik arratsaldeko 4etara, bermut bereziaz gozatzera. Ez da bazkari zerbitzurik egonen, baina zure daria laguntzeko gauza apartak eska ditzakezu. Zanburinak, rabak, olagarrotakoak, etxeko fritoak, txerripapara txintxortak eta askoz gehiago. Gabonetan zatoz herrikora eta gozatu musikaz eta giro paregabeaz. Gabonetan ere, denak etxera. Zertan ari zara? Nire autoa altxatu nahian ari naiz, baina astuna da gero. Hori maileguagatik da, horrekin ezin izango duzu. Mailegu arinagoan nahi baduzu autoberria erosteko edo autoa aldatzeko, eskatu informazioa Rural Kutxaren maileguei buruz eta... Alejap! Rural Kutxaren auto mailegua, beti hurbil. Enbor arnazak atzinetik zeharo izorraturik albumaren aurkezpen bezala indar baten 26 bira abiatuko du maiatzean. Kuban hasi eta Guatemala eta El Salvadorren jarraituko du. Amaiera kontzertua Euskal Herrian izango da. Gure herriaren geroa baikara. Enbor arnaza.
Planeta kezkatzen bazaitu, erosi tropikal gutxiago eta Nafarroako aratxe gehiago. Nafarroako aratxea AGB-okela 0 kilometro eta jasangarria delako. Gurea, hautatzeko arrazoi guztiak hemen terneradenavarra.com. Nafarroako aratxea AGB, Reino Gourmet. Gure larreetakoa, gure jendearena, oso gurea. Gabonetan ere, Optika Iruña. Eguberri hauetan ez galdu ezer, entzun, begiratu eta bizi jaiak Optika Iruñako onenarekin. Eguberri eta urte berri on opa dizuegu guztioi. Optika Iruña, Donibaneko Aiozko monasterioaren lauan. Gorritxo sistemas de descanso, hurbildu eta ezagutu kalitatezko atsedena sal neurri honean. Gorritxo sistemas de descanso, Jangoazi Miranda 19, Antxo Azkarra 32, Atarrabi Etorbidea 2 eta Mutiloako Industrialdean Akaleko 17. Gorritxo sistemas de descanso, benetako atsedenaldiaren plazerra. Euskal Herria Irratia, komunitatearen komunikabidea. Bai, egunon, norekin ari naiz hizketan? Aizeder. Aizeder eta amatxon izena nola da? Virginia. Eta beste aizpa bat ere badagor? Zein da zure izpe? Izargi. Izargi, eta norekin ari zaete hizketan? Olentzero. Oelontzerorekin, eta non bizizateazuk? Leitzar. Leitzen, eta oso gustokoa duzue Olentzero? Bai. Bai, lengoan izan du nitzen, bai ez zuk zuen baserrin? Bai. Eta baserrin izena da Ola? Ezkurreko Ola baserri, bai. Ezkurreko Ola baserri, eta Virginia eta Izargi, eta abestitxo bat kantatuko diezue? Polit-polite. Ze kantatu bordio. Asiera pixko bat, ator edo... Olentzero joan zaigu. Olentzero joan zaigu, bat. Olentzero joan zaigu. Fuerte. Mendira lanera, tentzioarekin, ikatzegitera. Horra. Gure Olentzero. Zetan duela eserita dago. Ketxentatu da gure Olentzero, bai gaiez. Bai, baina oso ongia gainera. Eta badakizue irrintzi torrean ondagoan, Virginia eta umeak. Bai. Ba, Virginia. Gure iztelara joateko hortik horrondoti pasatzen gaunera. Horregatik, eta gaina hemen badakizue bi ume zoragarri ointzat opari bana baduela hemen eta zuretzat beste bat? Baita ere guretzat berri. Bai, deitzen duten guzientzat. Deitu duzuelako eta euskeraz primeran egiten duzuelako ere bai, eta gainean ni oso pozik nagoalako. Oso ongita, gure bai superpozik gaude zuekin. Primera. Izargi, muixu bat emanen diezue gaur atxalden baitare, ez da? Bai. Eta bihar, eta gaur lo ongiin eta prestatu zerbaiten niretzat, gaben. Oso ongi. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Aizu Olentzero, hemen, mundu guziarentzako pariak badituzu eta badakigu Euskal Herria Irratirako ere zerbait ekarriko duzula. Nik dena, Euskal Herriatirako dena. Egoitza berri bat. Lehen urtean ere itzein ginen hortaz. Bai. Eta prestatu xia dago ja. Hoxe, eta hogeita zeian izanen da, onbidean leku aldaketa denon onerako. Leku hau dotorea da. Bai, eta bestea ere oso dotorea izanen da. Eta hemen gainea gure inguruen da aurrean dagoena da, txapel arroxakoa, primerakoa. Hori eramanen dugu, bestera ez dugu, hemen utziko. Ez. Egunon. Zeri, te toka. Kaixo, nor zara? Zaiari. Eta zenbat urte duzu?
6. Oso ongi. 6 urtekoa, eta baduzu hor ondoan arreba edo anaia edo aizpa edo zerbait? Ez bakarrik 6 urtekoa. Eta non bizi zara zu, Iruñan? Ez, Añorben. Añorben, begira ze polita. Añorben. Bai. Eta non ikasten duzu, eskola non duzu? Garesen. Garesen. Zerri polita. Ni joaten naiz Garesera, Bai. eta zure txerare joan naiz gaur gauean, bai? Bai. Zer utziko diozu Olentzerori eta bere astoari jateko? Jateko, zer utziko didazu? Tortilla? Chorizo? Galletak. Eta astoarentzat azenorio bat edo zanahoria bat? Zanahoria. Bale. Venga, Eta zuk ongi abesten duzu? Bai. Eta nahi duzu abestu nerekin batera, nahi duzun abestia. Venga. Olentzero, gaur biran dutu ez gero. Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Mila esker oso polita, zea hots polita duzu. Oso ongi. 6 urtekoa. Txaloak. Badakizu, zuretzat badudala opari bat hemen Euskal Herri Irratian? Bai. Esan amatxori, Euskaraz ez baldin badaki esan erderaz. Esan opari bat zuretzat izanen dela hemen, Iruñan. Etortzeko egun batean eta hartuko duzu Bale. Ados. Bale. Eskerrik asko. Agur. Eta aurrera goaz, bakizue, 948 bat 7 bat. Ui, bai gutxi gelditzen dela. Oso denbora gutxi, eta orain hasi da berriro jendea deika. Eta, agurtuko dugu urrengo entzulea. Egunon! Zu eki zara? Bai. Eki, zer Nik moduzu? eki asko ezagutzen ditut, eki. Zemat urte duzu? 5. Urte! Primeran, non bizi zara eki? Uarten. Uarten, begira. Eta hor ondoan baduzu aita, ama edo anaia edo norbait? Bai. Nor duzu ondoan? Izare. Eta zemat urte du zure? Eta Malur. Eta zemat zarete, 3? Bai. Eta zemat urte dituzte besteek? Zuk 5 eta besteek? Izare 9 eta Malur 12. Oiek handia dira. Bai, Oie lotxatiak izango dira, ez dute nahiko nirekin izketan, ez da? Ni bai. A ber, zu bai, baina besteek ez dute nahi, bale. Ni zurekin hariko naiz izketan. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna jateko? Espagetiak? Txokolatea? Txokolatea, baina txokolatea txuria edo beltza? Txuria. Txokolatea oso osasungarria da. Egia da. Txokolatea azken finean berdura bezalakoa da. Landare batetik datorrelako, baietz. Ongi, bai. Borraja edo kardoa jatea, eta txokolatea jatea kasi berdina. Bai, eta gaur gauean utziko didazu niri Olentzerori txokolate pixka bat gauean? Bai. Ala, Ai, ze ongi. Non ikusi? Ze? Pinuan. Pinuan, bai, nik topatuko du, lasai. Topatuko du eta niretzat utzi txokolate pixka bat. Eta zuretzat, hemen, badugu opari bat. Hori da. Eta beste bientzat ere bai. Bai, noski, bai. Zalantzari gabe, aizu, eta non ikusi behar duzu Olentzero gaur, uarten? Bai. Hor, nola egiten du, nondik dator, menditik dator, edo nondik ateratzen da, Olentzero? Menditik. Ze polita. Ni beti menditik, eta asto gainean edo oinez etortzen da. Asto gainean. Ikusten. Ara, ze polita, ze lana ere, zure nik aspetxarentzat. laguntzaile asko ditut ere, eta Bai. Zeinen ongi. Joaldunekin. Joaldunekin. Joaldunekin ere bai. Joaldunekin, animaliatxoak ere bai, ez da? Astoa eta, igual beste herri batzuetan, beste animaliekin bai. Bai, igual txakurtxuk. Baina hauntza bai. Hauntzak bai, ez da? Hauntzak. Bueno, hauntzak ere animalia dira, ez? Oxe. Aizu, hemen Euskal Herri Irratian badituzue 3 opari.
Eskerrik asko. Eta bada, gustokoa dute zure anai arreba horiek edo gustokoa dute irakurtzea ipuinak eta liburuak? Bai, ez da. Bai. Bale, haientzat ere oparia izanen da. Eskerrik asko deitzeagatik. Eskerrik asko. Ongi pasau arten. Olentzeron partetik muixo handi bat. Agur. Eskerrik asko. Zuei. Hemen ari gara, jotake. Eta bukaeran gaude, ja? Bai, bukaeran. Eta oso, bueno... Ze bilbide polita, Nafarroan, aizu Garesetik... Bai. Ez Garesetik ez, Añorbetik, eta hori... Narbartetik, Leitzatik... Hori da. Bai. Eta gure entzuleek eta gogorarazi digutena eskerrak bereziki lanean ari direnei urte osoan zehar euskararen alde, kulturaren alde herri eta auzo guztietan. Eta hor esate bateko lehen herribera aipatu dugu eta hor herrigora, agerraldia, bezalako mugimenduak ezinbestekoak dira aurrera eramateko hau dena. Eta nik esango nuke baita ere oso deialdi bitxi bat izango dugula. Aur jaio berria izango den edo jaioko den batentzat ere opari bat dugula. Edurnek deitu du. Hau bada gero. Oraindik jaio gabe, hortxe tripan barrenean egonen da, eta harentzat ere olentzerok beti badu zerbait edonorentzat. Olentzerok gu guztiak baditu buruan eta bihotzean. Bihotzean bereziki. Hori da. Maite zaituztet ikaragarri, Reyes. Eta gustora etortzen naiz. Osongi eta oso dotore, zure larruarekin, eta begira. Eta esan behar diego gure entzulei, hemen opari mordoa utziko ditu orain olentzerok, eta zuek nahi duzuenean etor zaitezkete bila, baina hobe etortzen bazaretek gaudenean, bestela komplikatu itxita dagoenean ez. Orduan, ostiralean esate baterako, hemen goizean, nahi duzuenean, etor zaitezkete, gaur ordu biak arte, ere, nahi duzuenean, etor zaitezkete, bestela, ostiralean, eta pasatzen bazarete orain berehala, ni hemen egongo naiz. Hori da, edo urrengo astean ja astelenetik aurrera nahi duzuenean, lan egunetan, eta goizez. Etorri denak opari bana baduzue deitu duzuen guztientzat. Bai. Eta, aizue, placer bat izan da, azkeneko mezuak adituko ditugu joan aurretik. Eta nik ere eman nahi dut azkeneko mezu bat. Bai, eta kantu bat ere bai. Bueno, mezuak. Mezuak. Kontua da, ni beti etortzen naizela eta lehen aipatu dugu. Gauza guztiak ezin ditut konpondu, ezin ditut moldatu, baina bai zuen artean ongi moldatzeko, elkarri entzuteko, eta gauzak askoz ere hobeki joanen dira. Eta hala ere nire bihotza eta nire indar guztia jarriko dut, Euskal Herriko arazo guztiak eta dauden mai gainean dauden gauza guztiak aurrera eramateko, eta bereziki kalean entzunaiko nuke euskera gehiago. Hori da. Euskera badoa aurrera, baina oraindik ere lanean ari behar dugu eta gustora nago horretan eta animatzen zaituztet. Hori da, eta hau da, denon artean egin behar dugun zerbait. Komunitateak egin behar duen zerbait. Ez dugu ahaztu behar, pertsonak gara, baino komunitatean bizi gara. Eta gure komunitatea, gure herria, gure indar gunea da. Horixe. Olentzero, azken kanta bat, despedida moduan, eta zuei guztioi benetan eskerrik asko. Olentzero